lehenengo eta behin izan behar dugu zer asmoan hor antolatzeko laguntazioan handurutena, eta alduntua amerka batez ere Txongitako herriari. Inklusioa Txongitako herriak bezerezi duela zuen ezker beroenak, eztabaida batzuk direla azken baten emenik egin izan da, denporak ezira estatu gabe, hain niondo estatu gabe hau izateko. Hori behit behit izan dugu Txongitako herriari ezkerrerako. Eta gure lantai bat kalaztea goaz. Hemen hau egin ditutu, dutalde, garai,